Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur aminei buruzko azalpena ikusiko dugu. Alkoholetan bezala, amina bat zer da? Amina bat amoniakoaren deribatu bat da. Hau da, amoniakoa nitrogeno molekula bat da, non 3 hidrogeno ordezkatzaile ditu. Eta orduan zer da amina bat? Amina bat hidrogeno hauek erradikal organiko batez ordezkatuta dagoenean gertatzen da. Aminak primarioak, sekundariak ala tertziarioak izan aldira. Alkoholak bezala, primarioak izango dira bakarrik hidrogeno bat ordezkatuta dagoenean, 2 hidrogeno ordezkatuta daudenean sekundario izango da, eta 3 hidrogenoak ordezkatuta direnean tertziarioa izango da. Gu bakarrik izendatuko ditugu amina primarioak zeren eta sekundarioak eta tertziarioak apur bat zailagoak dira eta beste bideo batean ikusiko dugu. Orduan, amina primariak izendatzeko bakarrik esan behar dugun gauza bakarra da daukagun erradikala eta gero amina atxizkia. Eta ordezkatzaile bezala agertzen bada, adibidez azido karboxidiko bat daukagunean eta amina bat badaukagu, bakarrik aminoitza ipini behar dugu. Adibidez, kasu honetan, gure talde nagusia amina da, zeren eta NH2 daukagu, hau da gure erradikala. Orduan, lehenengo eta behin, erradikala izendatzen dugu, hau da, kasu honetan 2 karbono dituenez, et izango da, lotura guztiak simpleak direnez, etil, eta amina atxizkia, etil amina izango da. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.